Aste honetan bertan ikusi dugu nola gutxi batzuk abera astenari ari dirian herritarren bizkar. Ikusi dugu nola banka eta energia enpresa hundien irabazi ba, lotxagarri eta onartezin zinoiek ere berriz publiko egiten ziren. Amar milioi euroko irabazi e, itzegin digute aste honetan. Idea bat egintza zuten jaurlaritzak 2000 eta irurako duen ia aurrekontua osoa e, da enpresa haue hauek izandako irabaziak, aurten izandako irabazi horiek. Batzuek irudikatu nahi duten e, ekaitz perfektu horretan argi dago zein ari den irabazten eta zeintzuei abisatze zaiguen gure bizitza okerrera joango dala, gure bizimoduak ere okerrera egingo dutela eta okerrena oraindik etortzeko dagoela. Gareik eh, zeak Sanchez Galanek eh, iberdrolako eta Josu Ionem gazek eh, repsoleko akzio dunei beren irabazien berri, irabazi lotxagarri hoien berri ematen zieten bitartean, azpeitiko alkate den nagorea alkortak, bosteun bizilagunekin batera, ba, energia berrizta gaiek bakarrik ornituko den energia kooperatiba baten sorrera edo ospatzen zuen, ez? pauso txiki bat, baino erakusten duena gauzak egin behar direla eta egin daitezkela beste modu batean, ez? Energiak batuz, sinergiak eta aliantzak ehunduz eta ba, denon interes hori ba, erdigunean kokatuz. Guk uste dugu gauzak Euskal Herria bildutik uste dugu norabide hau aldatu egin behar direla. Gauzak beste modu batean egin behar direla eta egiteko modurik badagoela. ez. Datozen egunetan aurkeztuko dugu e, Euskal Herria Bilduren energia proposamena, ze batzuek, zerura oraindik begira, gora begira ere ez dauden bitartean eta ematen dut gertatzen ari zaigun guztia pelikula bat izango balitz bezala ikusten duten bitartean oso larritua gaudegu etorkizunagatik, larrialdi klimatiko honen inguruan bizi dugun ondamendiarekin eta horrei ba, norabide aldatzeko eta irtenbidea bideratzeko proposamenak aurkeztuko ditugu, datozen astetan. Euskal Herria Bildu hortan ari da proposamenak aurkezten ditugu, proposamen horiek instituziotara eramaten ditugu, borrokatzen gera, gogor borrokatzen dugu ba, proposamen horiek aurrera egin dezaten, herritarrekin ere kalean gaude hauek gauzak aldatzeko egiten dituzten aldarrikapenekin, baina guk bakarrik ezin dugu. Guk bakarrik ezin dugu. Behar dugu, jendearen babesa kalean, gauzak beste modu batean egiteko. Behar dugu, jendearen babesa kalean, ba, gure lurra, limiteetara, bere limitera eramaten ari diren politikak aldatzeko. Bizitza duinak bermatzeko ere, jendearen babesa behar dugu kalean. Aipatu ditugun, irabazi, batzuen irabazia undi eta lotxagarri hoiei lanto egin eta berastasuna banatzeko ere jendearen babesa behar dugu kaletan. Jendearen babesa behar dugu kaletan baita ere hemen gure egunerokotasuna baldintzatzen duten politika politikei buruz hemen denon artean erabaki alizateko eta berda, behar dugu jendearen kale, babesa kalean ba askeago izateko eta beste gizarte bat eraiki al izateko. Eta horretarako lehen aukera izango dugu azaroaren amabian bilboko kaletan, izango dugu aukera bilboko kale hoiek bete eta ba, estenatoki aske berri batera eramango gaituen olat, Euskal Olatu erraldoiori jori altxatzeko, Danon artean eta danak batera ezinak garelako azaroaren amabian, Bilboko Kaleak, Gaur, o Retarako Decía que esta semana hemos tenido otra vez conocimiento, hemos visto cómo algunos eh, se están forrando, se están llenando los bolsillos, mientras la ciudadanía cada vez lo está pasando peor. ¿no? Hemos tenido conocimiento de esos beneficios indecentes de las, de las de las bancas y de las empresas eh, energéticas de las grandes empresas energéticas no eh, bueno eh, ganancias que, que se cifran en torno a los 10 millones de euros no estamos hablando de casi el presupuesto completo 10.000 mil millones de euros perdón ¿no? estamos hablando casi del presupuesto completo que, que el gobierno Vasco maneja para el 2023 Vemos claramente como en esa tormenta perfecta que nos están anunciando, ¿no? Pues quién gana y quién, quién está perdiendo, ¿no? Estamos viendo cómo mientras a algunas y a algunos se nos hierve la sangre cuando escuchamos las declaraciones de Sánchez Galán, otros pues, se lo llevan calentito. Y mientras Sánchez Galán eh, anunciaba la, a sus accionistas pues, eh, las ganancias que han tenido este año y yo yo más hacía lo propio con los accionistas de, de Repsol, Hemos visto cómo la alcalde de Azpeitia, Nagore Alcorta, pues celebraba con otros 500 vecinos y vecinas la creación de una nueva cooperativa energética que se va a nutrir exclusivamente de, de energías renovables. ¿no? Es un pequeño paso, pero un pequeño paso que demuestra que las cosas se pueden hacer de otra manera, que se tienen que hacer de otra manera, aunando esfuerzos, tejiendo alianzas y poniendo en el centro el bien común. Hay que cambiar de rumbo, no podemos seguir en esta misma dirección. Es posible y es necesario cambiar ese rumbo. Euskal Herria Bildu va a presentar los próximos días su propuesta eh, energética porque mientras algunos y algunas parece que, que no tienen capacidad de mirar hacia arriba y que ven lo que está sucediendo como si fuera una película, nosotras estamos eh, trabajando en poner encima de la mesa esas propuestas que puedan hacer frente a, esa, a este colapso climático que estamos viviendo. Euskal Bildu tiene propuestas, lleva esas propuestas constantemente a las instituciones, nos peleamos con, con todas nuestras fuerzas para que esas propuestas salgan adelante, salimos también a las calles con los ciudadanos y las ciudadanas para, para reivindicar y para hacer eh, un frente común con sus reivindicaciones de cambio, pero la realidad es que solas eh, no ponemos. Necesitamos el impulso de la gente en las calles para hacer las cosas de otra manera. Necesitamos el impulso de la gente en las calles para garantizar vidas dignas y para poner fin a estas políticas que llevan a nuestro planeta a los límites. ¿no? Necesitamos a la gente en las calles para poner fin a esos beneficios indecentes de algunos y, y repartir la, la riqueza. Necesitamos poner a la gente en la calle. Pues para que podamos decidir aquí entre todas sobre esas políticas que nos afectan en el día a día. Y necesitamos el impulso de la gente en las calles para ser más libres y construir una sociedad mejor. La primera oportunidad para ello será el próximo 12 de noviembre en las calles de Bilbao. Una oportunidad para, para, para levantar esa, esa gran ola vasca imparable para crear eh, o construir nuevos escenarios eh, mucho más libres. Porque juntas somos imparables, llenaremos las calles de Bilbo el próximo 12 de noviembre de, eso, de esas ansias de, de libertad y de esas ansias de cambio.